Gaurko hitza gerezi da. Izena botanikan gereziondoaren fruitua. Gorria, globo itxurakoa eta haragitsua. Txortena du. Hiztegi ezberdinetan begiratuta, ez dugu sinonimorik topatu gerezi hitzarentzat. Elhuyar hiztegira jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko. Horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Felipe Juaristiren Airezko emakumeak nobelatik pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko. Bihotzaren nahi hartara bihurtuz gero, uso zuri edo arrano beltz izan daiteke, zaldi zuri edo zezen beltz izan daiteke, zuhaitz gorri edo zuhaitz beltz izan daiteke, gerezi ondo edo gerezi izan daiteke.